Bueno, Asier Aranguren iragarri duen partidu hori eskainiko dizuegu lehen da bizi. Alde batetik Tolosa 3. Eta bestetik 3 gazte. Laukote horrek osatuko du gaurko lehen da biziko jaialdi hau. Tolosa 3. atzelaria bere herritik oso urrutikoa ezten Sukia izango da. Zaldi Bitarra bera. Eta hauen aurkari berriz González eta Milikua. Eta ondoren berriz partidu nagusian Etxanizek eta Lasak orain arte partidu guztiak irabazi dituzten Pitin eta Goñi 3. izango dituzte aurkari. Eta Josean lehen aipatzen aritu gaituk biok, gaur ere nahiko partidu zaila jarri diotela González Lapurtarrari. Bueno, hasieran alameten di behintzat, González aurrego partidutan txukun zuen, tanto espetakularrak inez, oain itxeizkik, aldimein, baino errestasun asko ematen dik, behai tanto errez itxezik goain dit, eta behak errez galtzen dik, eta hola 22 iristea nahiko zaila dek, eta partidu irabazten nahi zaiok, kostatzen nahi zaiok, partidu galtzen nahi dek asko, eta urdun, gasi berriat dan pelotariatentzat beti ikaraz jokatzen dik, behoku ez dik iten, pixka da okertuta zabilek, eta beste aldetik berriz anaia aspaldin zuzen eta jokuntzeok, partidu asko irabazten, ondo jokatzen, eta alamaten dik aurre partidu nahiko zaila izango eta dirue gorri ateaek, artekarikia gorri kantatzen nahi dituk. Dirua gorri eta lehen da biziko sakea ere bai. Eta atzelari berriz, Milikua pixkana jartzen ari da pixka behintzat, pixkana pilagoaien gora beratzuk izaten normala han bezala, baina lehen baino gutxio. Eta hemen astelenan partidu oso nahi ikusizkio, eta Sukiak anaia jogatu zein aurreneko partidu, debuteko egunekoa. Urrun almando zuen Milikuan partez, irabazin zien, gero urduzkio galdu indizkik, urduzko partiduk, baina ikusiten partidutan nahiko ondo jokatu dik. Galdun gati nahiko ondo, eta ikusiko jo atzelari joku horrek ez ematen duen. Eta gero bigarren partiduari dagokionez, gero xeago hitze egingo diagu, Josean, baina zuei pelotazale hoi honek ere zartako ikaragarria eman dio, eraman Sukiak. González. Ongi Milikua, Tolosa. Moztu, bizi-bizi, jaso Gonzálezek. Gantxoa Tolosak, eta tanto. Bat eta huts. Oso ondo mugitu pelota amezketarrak, lehen da bizi bien tartera. Gero motzean ederki moztu du, eta gero gantxoa. Bai, jokaldi harra indik, pelota ondo muituei, bizi-bizi gainean, erbiokin, eta atzenen gantxoi indarrez, eta gainea ondo gurutza duta jarri dik. Besku motxelea iritsi inde, baina ez di biltzek izan pelotoi. Iritsi egin da González, baina biltzerik ez du izan ez. Bat eta huts. Atera du Tolosak. Eraman Milikua. Sukia. Gantxoa Tolosak. Hau eraman Gonzálezek. Keinu Tolosak. Atzera Sukiak. Azze zartako eman dion. Ongi Milikua. Dejada nahi zinor, eskun helduta gehitu zaio, gala egona izan dek. Ona, o txapa gaina jundek. Bildu Milikuak. Txokoan utzi Tolosak, baina ezker hormarekin. Milikuak. Atzera.
González. Boleaka da kanpora. Beti gora gainea. Horrek goiti bera jo behar di, baina aurreko kuadrotan. Baten obin, area guain botea jartzen dek, ez di bilatzen. Pelota horren ere globo bezala beti goratea zaio, baina pelota txarria sartuek. Bi eta huts. Horretan txedauka lanik handiena horixe ikasten azkaindarrak ze pelota hartu eta zeintzu gutzi. Atera Tolosak, sakea da eta tanto. 3 eta huts. Hortxe duzu errepikaturik. Amezketarraren azken sakea eta gaizto amorratua zen. Atera du Inasiok. Hau ondo atera zaio ezker hormatik Milikuari, eraman Sukiak atzera. Atzera Milikuak. Sukiak eutsi. Ongi. González. Botea barru aldera egin dio. Atzera Milikuak. Ies egindako pelota. Bildu Sukiak. González egatzera, barruan da, eta arriskutsua, tanto. Barruan izan da justu eta hor denak gainean zituen, bai gure kamaretako bat, artekariak, aulkiak ere gainean. Eta pelotak efekto bat indik, eta oso zabaleateak. Eta behar bezala eskuetzio sartzek izan, konfiantza ipare behintzat. Bultza bezala intziok eta... Orain ikusiko dugu. Barruan doidoian eta erabat eskubira, bai. Erabat eskubira egin du botea. Lehen pelota txarra bali bazar, efektoa oso ondi hartu dik hor eskubira aldea. Eta pelota aldatzen ari dira. Pelota aldatzeko saskian dauden denak probatzen. González eta Milikua aukeratu dute. Hau bizigoa. Bai, lehenkoak bote gutxi semartzien. Bestea denboa matizun pelota. Jogatzeko pelota hauen, eta hau askoz gehiago ematen dik. Bat eta 3. González. Lauan bote, atera du, eraman sotamanoz erantzun dio Tolosak. Atzera Milikuak. Atzera orain Tolosak. Gantxoa. Keinu, atzera Sukiak. Gantxoa Tolosak urrutitik. Hori gaiztoa zen. Bientzat zen gaiztoa. Tolosak azkenean Sukiaren zatutzi du. Baina honentzat ere, goitik beraz etorrena, ezker horman sartu da. Pelota eroitzen, gurutza dut eta bezkarpa eta eroitzen. 2 eta 3. Burua motz egin da etorri zaigu gaur. González.
Hortxe duzue. Kaskamotz. Atera du sakea. Eta Sukiak gora, Iruna. 3 eta huts aurreratu dira gorriak. Eta orain lehen berdinketa. Sakez tanto ban egin dute aurrelariek. Eta ikusleen artean, orain arte pilotaleku batean sekula ikusi ez nuen bat. Julio Salinas futbolaria, Joxen. Ikusi alduk sekula. Antzego gangoi alde hartan. Ez, frontoin ikusi baino hemen kanpon ibilideak urte askotan, Barcelona, Japonen, Coruña, Madriden. Eta hemengo gauzak ahaztuxeak edo izango zituen, eta oain etxea etorria dontan, Gasteizen, eta gaur jai, atzo parte atzo jogauta. Eta hemen txeda Julio Salinas. Milikua. Pelota gaiztoa, ondo eraman du Milikuak. Tolosak moztu. Oso txukun hasi du Milikua, Bai, txuku jogatzen aidek. González hor ere oparia besterik ez du egin. Gonzálezek atzera. Eta Milikuak gora eman egin nahi izan dior. Oso atzera jo nahi zuen eta gozatu ere ederki gozatu du, baina gehitxo arrotuta. Eta hor lehen aipatu dugu eta hortxe dago Julio Salinas. Santi Agirre artekariaren ondoan. Artekaria eta pelotari izanaren ondoan. Lau eta 3. Erdi-erdira atera Autolosak. Eutsi Milikuak ongi. Gantxoa, bildu Gonzálezek. Ongi Sukia. Tolosa, 6 etorrita eta handik huts egin du. Atzeraka etorri da Amezketarra, normalean etortzen ez den tokiraino. Sukieri pixka bat lagundu nahi izan dio, baina ez du ondo jo alde egin dio Launa. Oraintxe ikusiko dugu, behira. Uste baino gehiago atea egin de pelotoi. Gain zeratzela egin pelota hauen. González. Eta Sakez tanto. Azkaindarrak Sakez egin duen bigarrena izan da. Eta lehendabiziko aldiz aurretik dira urdinak. 5 eta 4. Atera du Gonzálezek, eraman Sukiak. Hor sartu behardik. Pelotoitan goiti bera etorriek, baina... Bueno, usteak ere merezizian, naze zartakoa eman dion Milikuak eta tanto. Frontizet ingurun sartu behardik, hor goiti bera, matxete horrekin horri txendik mine, hor ingolik mine.
Etxo gaizki utzie, baina... Begira, hor, behar badako Ixamarretik zetorkiolako edo, utziko zuen. Eta gero Milikuak begira noraino joduen, errebote ingururaino, eta Sukiak eraman ezin, 6-4. Gonzalezen sakea. Sakean kuadro erdi baten aldea ere badu Gonzalezek. Lautik ari da Azkaindarra, laut erditik Tolosa Amezketarra. Eraman Sukiak. Gonzalez. Hor ez jarri pelotorrena. Atzera Milikuak. Tolosa. Eraman Gonzalezek. Ezker zierra Tolosak, ondo bildu du Gonzalezek. Orain bolea, jaso Tolosak. Keinu Gonzalezek, atzera Milikuak. Baztertu gainera, eta tanto. 7-4 eta ondo jokatutako tantoa Urdinek. Bai, ondo jokatu eta Miliko haidek oso txukun, eta gaur Gonzalez beare gutxio galtzen haidek guai arte behintzat, eta partiu aurre ateatzera dituk. Guai arte, bentaja, 7-4. Eta pilotalekua oso polita zeo, Josean. Bai, biaren partidu txapelketakoa, eta Titine jokatzen dik, eta partiu haundi edek, eta bakik, jende ekartzen dik. Titine, ikusi hori Titine jokatzen bakoitzen frontoian nota egiten dek, eta gaurre giro politezeo, jende asko. Kanpoan hotz, oraindik ere laiotzean izotza gurtu gabe daude, baina hemen astelenan beti bezala giroa oso goxoa da. Sukieri ezkerkada hori ere gora joan zaio, 8-4. Hiru eta huts aurretik hasi dira. Gorriak, baina geroztik 8-1 partziala lortu dute Urdinek. Hor da zaldi bitarra. Atera du Gonzalezek, eraman Sukiak. Behean hartu du oso Gonzalezek. Eta Milikuari aldegin dio orain honetan pelotak eskutik. Oso txukun jokatzen ari da berriztarra. Baina oraingoak ies egin dio, 5-8. Eta Tolosak beste pelota bat nahi du. Biziago horrekin gustora ari ziren Gonzalez eta Milikua. Sukiak eta Tolosak bajusiago koren bat nahiko dute. Hor duzu Milikua. Mutil puska bikaina. Aukeratu dute Sukiak eta Tolosak. Eta bai, bajusiagoa da. Baina lehen da biziko ura baino gehiago ote den iruditu zaitala ere. Oaintxe diru Urdin. 8-5 aurreko tantoni Urdin onde, baina oain bi iru tantokin hortxe. Bi tantokin gorri ondek. Eta sakea, Inasio Tolosak. Laut erdian pumpa, atera du. Eta tanto. Ondo, eta zaiok ezerpaeten, indarreko sake hauen, baina alare, eramateko mukoa. 6-8, Tolosak sakez egin duen bigarrena. Oen bitantokinia gorri. Baina favorito gatzetik bitantoz. Atera Tolosak, luzea, eraman Milikuak.
Kantxoa. Atzera Milikuak. Atzerago Sukiak. Beharki gozatuik. Tolosa, baztertu gintzaio. Ondo eskatu Milikuak. Ondo eskatutakoa, hor Gonzalezek eskuinez larri behar izaten du. Hau ere ona da Milikuarentzat. Atzera. Hor, joan behar du pelotaren bila Gonzalezek. Ondo iritsi da Sukia. Hor inberdi mine, hor. Pelota klase horietan. Hor matxete horregin bai txokoa eta bai zabalea denbo iztik ematen jartzeko. Eta hor Goiti bera gaztauta, hor inberdi mine. Aztertu egintzaio Milikuari, 7 eta 8. Gorriak aurretik hasi dira lehen da bizikoan. Gero urdinek lortu dute lau tantoren aldea. Eta berriz ere tantu bakar batera ditugu Tolosa eta Sukia. Tolosa. Atera du, bizi hau ere, ederki erantzun dio Milikuak. Kanpora. Gaine etorri zaio, gaurrena eskubiz lotzeko asmoa, gero ezkerrez eta ezkerrantxoa hor biltzea jundek, baina erdin kantxa erdin zegoan eta zabalea lehen ziok. Tolosa bere ezkerraldean preso harrapatu bazuen eta aprobetxatu izan balu bazegoen hor zuloa, baina etzen erresa. Ira, lehen da bizi eskuinez, bai gero ezkerrez eta gehiegi gurutzatu du. 8. Eta dirua berriz ere gorri dugu, 1900 gainetik. Sake luzea, eraman Milikuak. Atzera Sukiak. Bere burua saldu du, eta hor ez du barkatu Gonzalezek. Aserre Tolosa. Bere buruaz. Txokoan utzi nahi izan du. Ezker horma gehiegi jo eta eskuan utzi dio Gonzalezi, hortxe uzue. Eta honek txapa gainekoa txokora bizi. Eta tanto. 9 eta 8. Atzera Milikuak. Indarra badu pelota horrek, ondo utzi dio Sukiak. Milikuak atzera. Ies egindako pelota da, zabaletik bildu behar Sukiak. Bildu du Gonzalez. Ongi Sukia. Ongi Miliku ere, ederki gozatu du. Gonzalez. Ongi Tolosa. Pelota txarra izan du azkenean. Atzera Gonzalezek, garrotu gabe, baina gaiztoa, eraman Sukiak. Eta bilekute ondo zeo, baina atzelari hortzeok eta utzi, lurren sartuek eta Goiti bera eroide pelota. Goiti bera eroide, baina ondo jundek, atzelari hortzeok eta utzin berdik. Beira,
Oraintxe ikusiko dugu. Aurreko tantoa, Bai, aurreko tantoaren bukaera izan da hori, ez oraingoarena. Eta hor Gonzalezek ez du asmatu ez. Oso behean sartu da eta ia bere burua lurrera boteaz. Milikuak sake gaiztoa eraman du, Tolosaren eskuinka da, motzean. Sukiak eskatu eta atzera, ederki. Eharki gozatzen dit, lau kuadrotik. Frontixe eharki aprobetxatu eta Milikuare bikain. Hor indarka joan da. Eta tente, gerri sartu bare. Hor gerri sartu gara zeo. 10 eta 9. Alde indako pelota hauen, ies indako pelota. Eta hoi gazkar etortzetuk lurren tira ikendik. Horreztik gozatu pelotoi. Tira ikendik eta tente. Hoik. Eta hor biltzeko gerri sartu gara zeo. Tolosa. Eraman Milikuak, gantxoa Tolosa, gainean da. Gaizki jota. Atzera Sukiak. Ongi Milikua, ederki gozatu du. Sukia. Pelota grazi pixkia falta zaiek, baina hala hobea, gehiagik geotea baina hobeaek. Olako geotea. Gainera gazteuen partiduetan askotan ikusi diegu pelota gehiagin, Josean. Eta hausitek partidu erabat, saketi baten aldea, besten aldea. Pelota gehiago galtzeie, ez dilago jartzen, pelota gehiago biltzealako. Eta honekin behintzat ikasikeie eta pelotan ikasteko deitzeko ona ditut. Sukia. González. Gantxoa Tolosa, gorrutitik. Sukiare asentatu alamaten dik, hasieran pixke bat horra aurrego tatotan. Pelota batzu galdu izki. Ba, izean zen hasiek. Ikaratzen zela, konfiantza gehi pare, baina bain ematen dik jarri dala. Ongi Milikua. Aztertu gainera, González. Atzera. Bizi. Eta tanto. Bizi eman dio, ez du asko arrotu, baina indarra bazuen pelota horrek. Eta Sukiari sartu egin zaio. Behan du ibiliek, eta gebatzeneko ordu sartu intzaio peloto. Ikusteuen, jota zetorrelako, ikututa, eman da. Eta Amarna. Eta partidu desente zeo, Josean. Bai, oain arte behintzat, bi atzelariken nahiko ondo jogatzen, be maile ematen. Eta aurren González gaur beste batzutan baino gutxixo behintzat galtzen nahi eta partidu eusten nahi dituk, Milikua ondo jogatzen. Eta bastante parejatu da hola batei partidu oain arte behintzat. Hor datuetan ikusten da, egindakoak baino gehiago direla galdutakoak. Baina peloteoan ere ongi ari dira eta ondo jokatutako tantoak ere izan dira.
Atera du Gonzalezek. Sotamano zeraman Tolosak. Eta txapara joan zaio Gonzalezi. Gonzalezi txapara joan zaio, berriz ere gorriak aurretik dira, 11 eta 10. Eta pelota behak inseitzea erabakidik. Oso oker pelotoi, oso alurregez. Suerte txarra izan dit, baina zegin izan aizun txoko moztu erdi utxinda bintzat txapa juntzaiok. Hor da azkaingo aurrelaria. Tolosa. Sake laburra erdi-erdikoa, ondo utzi dio Milikua, garritxkutsua zen. Atzera Tolosak. Ies eta txapapera. Alde egin dio Sukieri, 11. Ondo peloteatutako tantoak gaizki bukatzen ari dira askotan. Hau ere pelota garbi-garbia zuen Sukiak, baina alde egin dio. Eta erdilanetan pare-parean bibikoteak. 11 eta Gonzalezen sakea. Laburra. Eraman Sukiak. Hor sartu behar du Gonzalezek. Oso bera, no, baina ez te jarri. Berandu iritsi da. Neurri getzio gartzen. Eraman Milikuak. Tolosa. Txapa gainean moztu nahi izan du Amezketarrak, baina txapara joan zaio. 12 eta 11. Laburra atera Gonzalezek, oso gaiztoa eta tanto. Oso sake pozointxua izan dago. Bai, oso zaila duen. Nota beha maten. Ezkerpa eta sartuek, hotzeko garaien eta oso zaila. Begira. Oso zaila. Gonzalez. Hau ongi eraman du Sukiak. Atzera Milikuak. Moz gaituek, baina ala itxi. Ondo moztu du Tolosak eta tanto Milikuak eskatu egin dio Gonzalezi eta atzelarien entzat hobea zen. Asko hobea, ondo eskatu ziok. Baina pelotoitan eatzea gai joanen gehitzea eta leku itea eta ustea zail izaten dut. Hor motz geratutako pelota hori eraman du Milikuak, baina gero Tolosak ondo moztu du. Atzeraka joan da Gonzalez, Milikuak eskatu, baina txapapera, 12 eta 13. Eta dirua gorri dago orain ere, tantu batez aurretik. Urdinak, baina dirua gorri. Milikuak eman dio Tolosari. Hemen da Inazio. Erdi-erdiko sakea. Eta gora.
Milikuak gora, 13. Sakez, 3 tanto egin dituzte aurrelariek. Tolosa, 6 terditik abia da hartu, 4 terdian bote. Sake luzea, ederki eramandu Milikuak. Moztu Tolosak. Atzera Sukiak. Tolosa engantxoa, bizi-bizi eta tanto. Bertan zegoen González, baina... Alare ezarretzin behantzat, bizi atea pelotoi, baina gainea juntzaio, eskua juntzaiok. Eta pelota erresa galdein ziok. Orain ikusiko dugu eskutik bizi atera zaio Tolosari, baina... Antxe bertan zegoen... Gaizki jodu alere. 14 eta 13. Sake labur-laburra Tolosak eta tanto. Falta izateko ere asko falta ez zuena. Azkenean eurentza tantoa. 15 eta 13. Beste bat. Tolosak Sakez. 16. ere. Hiru tanto zaurretik gorriak, diru ere gorri. Ez dakit orain nola dauden zehazki apostuak, baina gorri behintzat irua. Sake luzea atera Tolosak eta hau ere tanto. Oso partidu txukuna jokatu du oraintxe arte Milikuak, eta oraintxe ari da pelota erresamar batzuk galtzen. Hau ere eramateko moduko sakea zen, luzea bai, baina eramateko modukoa dagoeneko 6 tanto Sakez. Ocean. Bai, asko dituk eta gaina, zenbat izan dit, 4 segidon, 3 segidon izan ditu behintzat. Asko gainak edo asko behintzak egina behintzatea amateko muko, baina gazte hori eixo pasatzaiek. Igual, ondo jogatzen ditu, pelota pare galtze izkie, garbiantzako eramateko muko behintzat eta okertu itetuk. Eta guai arteik izan dekera nahiko txuku jogatzen nahi duen Milikoa. Bea, Iuen partidu eusten, González gaur. Igual beste honetan bezin gaizki izte gai, baina gaur ez asmoatzen nahi. Anaiare ez, anaiare beste honetan asko zobeto joatu nahi dutxuzatak nahi, gaur baino. Gaur galduta ez dikin, baina itken ez dik asmoatu beak. Eta Sukiare ibilie gora berakin. Tanto atzutan da bolaraz ondo jokatzen, baina pelota esente galdeintzik. Eta baigon tanto eharra indik bile junda. Sake atera eta hurrengo pelotaka da, gantxoa ederki gurutzatu du Tolosak. Bikai junde bile, gainea González txokoa jundek, txokoa utziko zulako txoko aldea junde bile eta gurutzatu indik. Eta oso tanto eharra izan dek.
Atera Tolosak, oso luzea, ez da pasarik, eraman Milikuak. Ondo, Sukia, ederki gozatu du. Ongi Milikua ere. Moztu Tolosak indartsu. Bolea orain motzean. Peloto Ikea urretik junezko zituen txarrak, hori ez duen txarra sartzeko baino, Ikeara zeudekoan. Aurreko paet horrek Ikeara mateziok. Atzera Gonzalezek. Oso atzera orain ere. Eutsi Sukiak. Atzera Tolosak. Bizi. Ondo moztakoa, eraman Gonzalezek. Erdi huts, atzea jotzeko asmoa zin. Eutsi Milikuak. Earki gozatzen ari goa Sukia, Laika berriz ere. Gantxoa Tolosak, lautik. Errematatzea baino gehiago, pelota launa ikentzea, lan handi zeten tanto ontan da pelota kentzeatik. Atzera Gonzalezek. Boleak ada luzea Gonzalezek. Azkenean eskuinez eraman Milikuak, Tolosa huts egin du. Eta bigarrenean eta gainera ez da iritsi. Tolosa huts egin du garbi. Itzulka baina iritsi eginda. Txapa gainera eta Gonzalez ez ustean harrapatu du. 19 eta 13. Tolosa atxeden hartzera dator, ez dago gustora dena den. Hortxe garbi bigarren motean iritsi da Gonzalez. Ezker belauna odolez guztia du Sukiak. Baina urratua besterik ez. Tolosa. Eta sake erresa zazpigarrena asko dira. Erdiko sakea zen, Garria sartu beharrekoa eta eutsi beharrekoa, baina eramatekoa nola nahi ere. Tolosa. Sake luzea. Eraman Milikuak.
Bere burua saldu du Tolosak, bildu Gonzalezek. Atzera Tolosak, bizi-bizi. Eutsi Milikuak. Tolosa. Lehen zabalean egin duen dejadarekin bere burua saldu du Tolosaek, orain berriz txokoan egin nahi izan du Ñakua. Eta txapapera joan zaio. Hamalau eta hogei. Atzera Milikuak, ederki gozatu du. Eutsi Sukiak. Orain ere... Hoi esartzen mungo pelota ben, baina... Ezin du neurtu, behar bezala. Neurri baten hartu hartzen, neurri ez digartzen. Aurrea jun behar ikari pare. Atzera Gonzalezek, ederki atzeratu du. Eta botea ematen aidek. Gantxoa. Atzera Milikuak. Aso Tolosak. Egarraek, aprobetxatze bali bau, ez du gozatu. Ez du gozatu. Aso Tolosak. Atzera Milikuak. González. Indarren zetorrean da ez du zehatu, gurutzatu. Atzera Milikuak. Eutsi Sukiak, ongi. Goleak ala Gonzalezek. Ondo hor. Eta kanpora. 21 garrena Tolosa eta Sukiarentzat, garaipena eskuan dute. Tantontan euki hemen peratuta. Milikuak eharki gozau. Sukiak ondo jokatu dik, hemen atzetik pelotak. Ondo eman dizkiek, aukerak izan dizkiek Gonzalez tanto bukatzeko, baina ezin bukatu tantoik. Hor, anaia erditi zabalea ondo bildurik, eta hor esku motxelak inintxie, baina erristatu egin de pixkat eta eraman ere egin du, baina arrastoaren gainean egin du botea pelota horrek. Tolosa dudan dago. Eskuan duen hori ote den euren pelota edo bai, epaileak ala baieztatu dio eta hause izango da Tolosaren azkenengo sakea. Gaiztoa, baina eraman egin du Milikuak. Moztu indartsu, jaso Gonzalezek. Ezker zigarra Tolosak bizi-bizi. Atzera orain. Gantxoa erdira.
Gonzalezen Ormabikoa, eta tanto. Etzik nahi eta izan da, no. Neuk ere neure zalantzak badizkiat. Errepikapenak argitzen digun, 15. tantoa izan da urdinentzat, eta... Pelotoi atzelarintzat hobe hauen, eskatu reintzido, gortzeoan gainen Milikua. Atzenen beha sartuek. Horentxe ikusiko dugu hor Tolosaren gantxoa erdira, eta... Litekena, botatakoa izatea. Litekena. Baina, hola teatzeare... Hala ematen du, hala ematen du. Leku hortatik. Tiratakoa zela ematen du, eta... Etzo gobeto bateatzeik. Ez da gobeto egiterik, ez merituzkoa izan da hori. Sake labur-laburra gaiztoa, eraman sokiak. Atzera Milikuak. Pennaz utzi du Gonzalezek. Keinu, atzera Milikuak. Atzera Tolosak. Ongi Sukia. Golea Gonzalezek. Hor du, aukera. Berandu, eta azkenean sotaman osatu behar izan du. Berandu junde bai. Milikua. Earki. Ikain gozatu du Sukiak, ondo utzi dio Milikuak. Goleak da Gonzalezek. Atzera orain. Eraman Sukiak. Hor, Inberdi, baina jarri Inberdi gortako. Bueno, ondo joan du bintzat. Hor berriz ere, orain ere, ez du ondo neurtu. Tolosa. Ukutxutaziak. Ondo. Txokoan utzi, eta tanto. Ederki bukatu du partidua Tolosa hirugarrenak. 22 eta 15 lortu dute garaipena. Eta Joxan gaur atzelariek behar bada aurrelari epaino nota hobea. Sukia kilikolo hasi duk, gero asentatu denean oso partidu txukuna egindik. Eta Milikuaren partidua ere txukuna izan duk, sakeak kendu ezkero, alegia hainbeste sartu izan ez palizkio saketik. Gehienak eramateko modukoak izan direlako. Bea bikote eutxizio gaina, eta gaina ikizan dekena, sake kenduzkeo zazpi izan dituk, gehitxo dituk. Partidu bateako, baina gaian zen nahiko ondo jogatuik, eta Sukiak gora beratzuk izan dizki, baina biharren parte honetan oso ondo jogatuik. Eta anaiare hobeto ibiliek, biharren parte honetan da hortik partidu erabat hausie, 13 arteo aurrego 12 Hortxe pare nibili bali maie, biharren parte honetan zulo dezente iriki eta partidua atzeren errexate egie. Begira, Tolosak 7 tanto egin ditu sakez, asko dira, Gonzalezek 3. Bipare eta bat ikusi dugu, Gonzalezen dotore ura, airez 4 tanto denak ere Tolosarenak. Txapa gainean moztuta pana egin dute aurrelariek, eskapadaz bat Tolosak suertez. Zabalean bat Tolosak, Gonzalezek bat erez. Galdu 3 Tolosak, 2 erasoan galdutakoak. 4 galdu ditu Gonzalezek, denak erasoan 14 egin eta 3 galdu Tolosak. Ez dira datu txarrak. 5 egin eta 4 galdu Gonzalezek. Atzelariei dagokien ez berriz, 7 galdu ditu Sukiak, 3 behartutakoak izan dira. 4 galdu ditu Milikuak. Sakeak erantzi ezkero 11 doaz.